Kaixo eta ongi etorri Arabako bola joko txapelketaren 2026 garren urteko ediziora. Hemen gabiltza Aiaraldea komunikabidetik zuzeneko emisio egiten bola txapelketako finaletan. Gaur egongo gara hemen, Luiandoko bolatokian zuzenan emititzen, arratsaldeko 6-etatik 8-etara, eta bihar finalaren bigarren zatia ere emitituko dugu goizeko 11-etatik eguerdiko 12:30 arte. Une honetan ikusten ari gara gaurko finalean parte hartu duten jokalariak proba lanetan, lehenbiziko proba tiraketak egiten, eta orain arratsaldeko 6-etan ekingo diogu lehenengo tiraketari. Eta hasi gara lehenbiziko probak ikusten. Esan bezala, Arabako bolatoki txapelketaren, bola joko txapelketaren finalak ikusten ari gara, uneotan, Luiandoko bolatokitik zuzenean, laster hasiko dira finaleko tiraketak, eta gogorarazteko apur bat denbora egiten goazen bitartean, aipatzea hori, urte hasieratik egon direla bola jokalariak tiraketak egiten eskualdeko bolatoki ezberdinetan, eta, Okondon, Laudion, Beotegin, Kesan, Tertangan, Urduñan eta Artzinegan egin dituzte tiraketak, eta gaur eta bihar ebatziko da finala, Luiandoko bolatokian. Eta sailkapenei dagokionez, nabarmentzeko emakumezkoen artean Bea Isasi doala buru, Estrella Alonso doa bigarren eta Gurutze Badillo hirugarren, eta gizonezkoen artean Joseba Miras, Aitor Parrilla eta Asier Martin doaz, orain arteko tiraketekin. Ikusi behar da Luiandoko tiraketek azken sailkapen hori modu batean edo bestean desbideratzen duten edo ez, eta modu horretan sailkapena nola ebatze egiten den. Eta, goraztea ere, iaz ere Aiaraldea komunikabidetik Arabako bola joko txapelketa zuzenean emititzen egon ginela Kesatik, orduko hartan. Eta aurten finala, Luiandoko bolatokiari antolatzea egokitu zaio. Aipatu behar da Euskadiko txapelketa ere 2024an hemen egin zela. Eta, zeri gabe, gaurko arratsaldea eta biharko goiza hemen igaroko ditugu txapelketa nola ebazten den ikusteko. Azken tiraketa probak egiten ari dira uneotan, eta esan bezala laster ekingo zaio tiraketa ofizialak egiteari, puntuatuko duten tiraketak egiteari. Gogoraziko dugu, hori, gizonezkoen artean orain arteko tiraketetan Joseba Miras gailendu dela, Joseba Mirasek 637 puntu ditu tiraketa guztiak, eskualdeko bolateko guztietan egindako tiraketa guztiak kontuan hartuta, Aitor Parrillak baditu 623 puntu eta Asier Martinek 613 puntu. Eta emakumezkoen artean Bea Isasi doa buru 584 punturekin, Estrella Alonso 549 punturekin eta Gurutze Badillo 542 punturekin. Esan bezala, ikusi beharko dugu orain gaur eta biharko tiraketetan postuak berdin mantentzen diren edo sorpresarik dagoen. Eta gaurko jardunaldian tiraketak orain abiatuko ditugu, eta botatzen lehena Ricardo Bilbao izango da, orain ikusiko dugu, lehenbizi segurazki proba asko tiraketa bat egingo du, eta gero jarraian 8 tiraketa egingo ditu, eta puntu guztiak batuta izango du gaurko marka, sailkapen orokorrari batuko saiora.
Eta esan dugun bezala, hemen gaude Arabako bola joko txapelketaren zuzeneko emisio egiten, Aiaraldea komunikabidetik zuzenean, orain hastekoak dira arratzaldenetako tiraketak, goizeko arratzaldeko 8 arte luzatuko direnak, eta bihar igandea egingo da finalaren azken txanpa, hemen ere, Luiandoko bolatokian, goizeko 11-etatik, eguerdiko 12:30 arte. Une honetan ari dira azken ukituak ematen tiraketei ekiteko, eta espero da, antolatzaileek aipatzen dute, espero dela jokalari gehienak bihar egitea tiraketak, azken finean bihar banatuko direlako sariak eta segurazki bihar egongo delako espektazio handiena, baina hemen apurka-apurka ari dira jada parte hartzaile batzuk gerturatzen, gaur jaurtitzea erabaki duten parte hartzaileak gerturatzen. Eta hasiko dira, orain. Lehen esan dugun bezala, Ricardo Bilbao izango da jaurtitzen lehena, lehenbizikoa probaskoa izango da, orduan honek ez du puntuatzeko balioko. Ordoa, Ricardoren proba ez du txikia botatzea lortu proba honetan, baina esan bezala, hau nolabait indarrak neurtzeko edo beroketa ariketa gisa hartu dezakegu, eta orain bai puntuatuko duen tiraketa, lehenbiziko tiraketari ekingo dio Ricardok. Hor dago Ricardo, jaurtitzeko pres. Eta ordoa, ez du txikia botatzea lortu, 3 puntu lortu ditu joanean, eta beste 2 puntu itzulian. Hor dago Ricardo, 5 puntu lortu ditu bere lehenengo jaurtiketan, ea bigarrena nola doakion. Ordoa Ricardo, ez du txikia botatzea lortu, 2 bota ditu joanean, eta beste 2 itzulian. Bost puntu orotara Ricardorentzat bigarren jaurtiketa honetan ere. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago, jaurtitzeko prest. Eta badoa Ricardo. Txikia botatzea lortu du oraingoan. 5 puntu joanean, beste 1 itzulian. 6 puntu orotara 3. tiraketan, Ricardo Bilbaoren 3. tiraketan, ea laugarrena ze moduz doakion. Hor dago 4. jaurtiketarako prest. Eta badoa Ricardo. Txikia botatzea lortu du, gehiago bota gabe, modu horretan 5 puntu lortu ditu orotara lehenengo joanean, eta orotara 9 puntu jaurtiketa honetan, jaurtiketa oparoagoa. Apurka-apurka hobetzen doa Ricardo Bilbao. Bera da gaurko finaleko lehenengo parte hartzailea, eta ordoa, 2 puntu lortu ditu joanean Ricardok eta beste 1 itzuleran. 3 puntu orotara Ricardorentzat bere 5. tiraketan. Ea ze moduz doakion hurrengoa, prest dago, eta badoa. Oraingoan bai, txikia botatzea lortu du, eta baita beste 2 ere, eta beste 1 itzuleran. 7 puntu orotara Ricardo Bilbaorentzat, eta orain bere azken aurreko tiraketa egingo du. Gogoratu hemen gaudela Arabako bola joko txapelketaren finalean. Ricardo Bilbao da lehenengo parte hartzailea. Oraingoan ere txikia botatzea lortu du, eta beste 4 itzuleran 9 puntu orotara Ricardo Bilbaorentzat bere azken aurreko tiraketan, eta orain azkena egitera doa. Bere azkeneko tiraketa,
Prest dago Ricardo Bilbao. Eta badoa. Txikia botatzea lortu du, eta baizta beste 3 ere, eta beste 2 itzuleran. Bederatzi puntu Ricardo Bilbaoren azkeneko tiraketan, 53 parkatu puntu orotara. Ricardo Bilbaorentzat gaurko tiraketa honetan. Eta orain Ricardo Bilbaoren txanda amaituta, Andoni Zaiorena iritsiko da. Ordoa, Andoni. Oraingoa probakoa izan da, indarrak neurtzeko. Eta orain ja bere lehenbiziko tiraketa ofiziala egingo du Andoni Zaiok. Hor dago Andoni, bere lehenengo jaurtiketa egiteko prest. Hartu du bola eta badoa. Lortu du txikia botatzea eta beste 4. Eta bueltan ez du horren besteko sorterik izan. Zortzi puntu orotara, Andoni Zaiorentzat bere lehenengo tiraketan. Prest dago, eta badoa berriro. Txikia botatzea lortu du, eta beste 3. Zazpi puntu orotara, Andoni Zaiorentzat bere bigarren tiraketan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago Andoni, bere 3. tiraketa egiteko prest. Eta badoa. Oraingoan ez du txikia botatzea lortu, baina 3 bota ditu. Aber, buelta, ze moduz doakion. Beste bat botatzea lortu du. Itzuleran. Lau puntu orotara, Andoni Zaiorentzat bere 3. tiraketa honetan. Prest dago eta badoa. Txikia botatzea lortu du oraingoan, eta beste 3 joanean, eta bat itzuleran. 8 puntu orotara, Andoni Zaiorentzat. Esan bezala hemen gaude, Arabako bola joko txapelketaren finalak transmititzen. Luiandoko bolatokitik zuzenean, eta une honetan Andoni Zaioari da bere tiraketak egiten. 9 puntu lortu ditu bere 5. tiraketan Andoni Zaiok, ea ze moduz doakion 6. Gogoratzea, arratsaldeko 6etan hasi direla gaurko finalak, arratsaldeko 8 arte luzatuko dira, eta bihar ere hemen egongo gara, goizeko 11etatik, eguerdiko 12:30 arte, azken tiraketak emititzen, eta ikusten hori, nork eramaten duen, edo nortzuk eramaten duten aurtengo edizioko txapela. Une honetan Andoni Zaioren tiraketak ikusten ari gara. 11 puntu lortu ditu Andonik bere 6. tiraketan, eta orain azken aurrekoa jaurtiko du. Prest dago Andoni eta badoa. Txikia eta 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara Andoni Zaiorentzat bere azken aurreko tiraketan. Ea azkena ze moduz doakion, momentuz 57 puntu ditu pilatuta.
Prest dago Andoni. Eta badoa. Txikia botatzea lortu du eta baita beste bi eta itzuleran beste 3. 9 puntu orotara Andoni Zaiorentzat bere azken tiraketa honetan. Eta modu horretan Andoniri 76 puntuko marka geratu zaio gaurko tiraketan orotara eta Guillermo Paulen txanda izango da orain. Lehenbizi, esan bezala, probasko tiraketa bat egingo du Guillermok, indarrak neurtzeko. Zuzenean proba egin gabe joango da puntuatzera. Osa, tiraketa honek puntuatu egingo du Guillermoren kasuan, zuzenean jokatzera pasana izan duelako. Eta tiraketa indartsua egin du Guillermok, bere lehengo tiraketa hau, 9 puntu lortu ditu orotara. Ea bigarren tiraketa ze moduz doakion. Hor doa Guillermo. Ez du txikia botatzea lortu joanean. 2 bota ditu eta beste bat itzuleran. 3 puntu orotara bere bigarren tiraketan, Guillermo Paulentzat. Hor dago Guillermo, bere hurrengo jaurtiketarako prest eta badoa. Txikia botatzea lortu du eta baita beste 4 joanean eta itzuleran beste bat. 9 puntu orotara Guillermo Paulentzat bere 3. tiraketan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago Guillermo, bere hurrengo tiraketarako prest. Eta badoa. Txikia botatzea lortu du eta beste 3 joanean eta beste bat itzuleran. 8 puntu orotara Guillermo Paulentzat bere 4. tiraketan. Hor dago Guillermo, bere hurrengo tiraketarako prest eta badoa. 3 bota ditu joanean eta itzularen ez du sorterik izan, ez du bat bere botatzea lortu. Aber hurrengo tiraketa zen moduz doakion Guillermori. Momentuz 32 puntu ditu pilatuta, baina beste 3 tiraketa ditu oraindik puntuazio hori hobetzeko. Prest dago Guillermo. Eta badoa. Txikia botatzea lortu du eta baita beste 2 joanean. Eta beste bat itzuleran. Zazpi puntu orotara Guillermo Paulentzat. Eta bere azken aurreko tiraketa egingo du orain. Apurka jendea hurbiltzen hasi da Lujandoko bolatokira. Esan bezala aurrekuspena da jende gehienak bihar egingo duela bere jaurtiketa. Baina, apurka larunbat arratsaldea izateko giro animatzen doa hemen bolatokian. Eta esan bezala honetan Guillermo Paul dago bere jaurtiketak egiten, azken aurreko tiraketa egin berri du, eta 7 puntu lortu ditu honetan. Eta orain Guillermo Paulen azken aurreko tiraketa ikusteragoaz. Hor dago Guillermo, bere azken tiraketa egiteko prest. Eta badoa.
Txikia botatzea lortu du eta beste bi joanean, eta beste bat botatzea lortu du hor. 7 puntu orotara Guillermo Paulentzat bere azken tiraketan. Eta modu horretan, 53 puntu lortu ditu gaurko egunean. Eta orain Iñaki Aretzagaren txanda heldu da. Ordoa Iñaki, okerez banago bere probasko tiraketan, honek ez du puntuatzeko balioko, baina hurrengoak bai. Orain 8 tiraketa izango ditu Iñakik, txapelketako aurreko jardunaldietan lortutako marka hobetzeko, eta azken sailkapenean bere posizionamendua ere hobetzeko aukera izateko. Ordoa, txikia botatzea lortu du eta beste 3 joanean, beste 4 parkatu joanean, eta beste 3 itzuleran. Tiraketa indartsuarekin hasi du Iñakik bere txampa. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Hor dago Iñaki, bere hurrengo jaurtiketa egiteko prest. Eta badoa. Ez du txikia botatzea lortu, baina 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. 4 puntu orotara Iñakirentzat. Hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Ordoa Iñaki. Txikia botatzea lortu du oraingoan, eta baita beste 4 ere. 8 puntu orotara Iñakirentzat oraingo tiraketa honetan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Ordoa Iñaki. Beste 8 puntu lortu ditu Iñakik bere 4. tiraketan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Hor dago tiraketarako prest. Eta badoa. Txikia botatzea lortu du. Eta 2 baino ez ditu utzi zutik Iñakik. 11 puntu lortuta orotara. Modu horretan, 42 puntu ditu pilatuta Iñaki Aretzagak gaurko egunean, baina beste 3 tiraketa falta zaizkio oraindik bere marka hobetzeko. Eta Ordoa Iñaki. Txikia botatzea lortu du eta baita beste 3 ere. Eta itzuleran beste bat. Eta hor dago Iñaki, bere azken aurreko tiraketari ekiteko prest. Momentuz 42 puntu ditu pilatuta. Eta badoa Iñaki. Tiraketa indartsua egin berri du. Erabatekoa lortu du Iñakik. 13 puntu lortuta orotara. Azken tiraketa geratzen zaio. Zaila izango du marka berdintzeko, baina ea ze moduz doakion. Hor dago Iñaki Aretzaga bere azken tiraketari ekiteko prest.
Eta badoa, txikia botatzea lortu du, eta beste bi joanean, eta beste bat biru itzuleran. Bederatzi puntu lortu ditu Iñaki Aretzagak bere azken tiraketan, 72 puntu lortuta orotara gaurko egunean. Eta orain Telmo Alessankoren txanda iritsiko da. Probasko tiraketa bat egingo du Telmok orain, eta badoa, Telmo. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. Kontuan hartu behar dugu probasko tiraketa dela, orain egingo du puntuaziorako balioko duen lehenbizikoa. Esan bezala, hemen gaude Arabako bola joko txapelketa zuzenan emititzen Aiaraldea komunikabidetik, Luiandoko bolatokian gabiltza, eta bihar goizean ere hemen egongo gara finala nola ebasten den ikusteko. Une honetan Telmo Alessanko ari da jokatzen, eta tiraketa indartsua egin du oraingoan, 10 puntu lortu ditu bere lehenengo tiraketan. Ea marka berdintzea eta mantentzea lortzen duen urrengo tiraketetan ere. Hor dago Telmo, bere urrengo tiraketari ekiteko presta, badoa. Txikia botatzea lortu du eta beste bi joanean, eta itzuleran beste bat eta bi. 8 puntu orotara Telmo Alessankorentzat. Oraindik 6 tiraketa geratzen zaizkio aurretik. Beraz, hobekuntza margen handia dauka oraindik gaurko egunean. Ordoa Telmo. Txikia botatzea lortu du eta beste bi joanean. Beste bat, 3-4 tiraketa potentea. 11 puntu lortu ditu Telmok. Apurka badoa marka hobetzen, indartzu hasi duen arren. 29 puntu ditu pilatuta dagoeneko Telmok, eta 5 tiraketa falta zaizkio oraindik. Aurrengo tiraketa zen moduz doakion, hor dago, Telmo prest, jaurtitzeko prest, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean Telmok, eta beste bat itzuleran. 8 puntu pilatu ditu orotara, 37 puntu ditu pilatuta, eta 4 tiraketa falta zaizkio oraindik aurretik. Hor dago Telmo, jaurtiketari ekiteko prest, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat, bi, eta bi. Hor bola geldiri geratu da, tamales. Buelta itzultzen da, bai. Beste puntu baldortu du. 10 puntu orotara Telmo Alessankorentzat, bere 5. tiraketan. 57 puntu ditu pilatuta, eta 3 tiraketa geratzen zaizkio oraindik bere marka are gehiago hobetzeko. Hor dago Telmo eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. Bi tiraketa geratzen zaizkio Telmori. Hor dago bere azken aurreko tiraketari ekiteko prest, heldu du bola. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran sorterik ez du gehiago botatzea lortu. 7 puntu orotara berazken aurreko tiraketan Telmo Alessankorentzat, 61 puntu pilatuta, eta azken tiraketa egiteko prest. Hor dago Telmo.
Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran eta beste 3 itzuleran. Ez du gehiago botatzerik izan, 2 geratu dira zutik. 11 puntu lortu ditu bere azken tiraketan, Telmo Alesankok, 72 puntu lortuta orotara. Eta orain, gaur jaurtiko duen lehenengo emakumearen txanda iritziko da, Kristina Zorrozarena. Hor dago Kristina. Zuzenean puntuatzera joko du. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Kristinak eta beste 3 itzuleran. 9 puntu lortu ditu bere lehenengo tiraketan Kristina Zorrozak. Hor dago Kristina bere bigarren jaurtiketari ekiteko prest, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 1 itzuleran. Zortzi puntu orotara Kristina Zorrozarentzat bere bigarren tiraketan. 6 ditu oraindik aurretik. 17 puntu pilatuta, momentuz. Baina are puntu gehiago lortu ditzazke oraindik. Prest dago Kristina, tabadoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, beste 1 eroria. Eta beste 3 itzuleran. 11 puntu orotara Kristina Zorrozarentzat bere 3. tiraketan. Eta 4. ekingo dio orain. Gogoratu hemen gabiltzala Jaralda komunikabidetik Arabako bola joko txapelketaren finalak emititzen. Ordoa Kristina Zorroza. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste ez du sorterik izan itzuleran. 7 puntu lortu ditu orotara Kristina Zorrozak bere 4. tiraketan. 35 puntu ditu pilatuta, baina 4 jaurtiketa geratzen zaizki oraindik aurretik. Hor dago Kristina, bere 5. jaurtiketari ekiteko prest. Ta badoa. Oraingoan ez du txikia botatzea lortu, 2 bota ditu joanean. Eta beste 1 itzuleran. 3 puntu lortu ditu Kristinak bere 5. tiraketan, ez du aurreko tiraketan bezain beste sorterik izan, baina 3 tiraketa geratzen zaizki oraindik bere marka hobetzeko. Hor dago Kristina, bere 6. jaurtiketari ekiteko prest, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara Kristina Zorrozarentzat bere 6. tiraketan, eta orain azken aurreko tiraketarekin dio. 58 puntu ditu pilatuta, ea marka hobetzea lortzen duen. Hor dago Kristina, eta badoa, lortu du txikia botatzea, txikia eta beste 3, eta beste 4 itzuleran. 11 puntu orotara Kristina Zorrozarentzat bere azken aurreko tiraketan, eta azkena geratzen zaio oraindik. Hor dago Kristina, bere azken tiraketari ekiteko prest. Eta badoa, txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Beste 1 erori da eta beste 3 itzuleran. Beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara
Kristina Zorrozarentzat, bere azken tiraketan, 69 puntu pilatu ditu guztira gaurko jardunaldian. Eta orain Jorge Alesankoren txanda iritsiko da. Hor dago Jorge, bere probasko tiraketari ekiteko prest, honek ez du puntuatuko. Eta orain bai, tiraketa hau eginda, bere lehenbiziko jaurtiketa ofiziala egingo du Jorgek. Hemen gabiltza, Luiandoko bolatokitik zuzenean, Arabako bola joko txapelketaren finalak emititzen. Ordoa Jorge Alesanko bere lehenengo tiraketan, txikia eta beste lau bota ditu joanean, eta itzuleran ez du lortu puntu gehiagorik. Sortzi puntu orotara Jorge Alesankorentzat bere lehenengo tiraketan. Ea hurrengoa zen moduz doakion. Hor dago Jorge, jaurtitzeko prest, eta badoa. Txikia eta beste lau bota ditu joanean, eta beste bi itzuleran. 10 puntu lortu ditu orotara Jorge Alesankok bere bigarren tiraketan, eta 6 ditu oraindik aurretik. Hor dago Jorge, jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta beste bi itzuleran 8 puntu orotara Jorge Alesankorentzat bere hirugarren tiraketan. 26 puntu ditu pilatuta, eta 5 tiraketa oraindik aurretik. Hor dago Jorge, tiraketa egiteko prest. Eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran ez du puntu gehiagorik lortu. 6 puntu orotara Jorge Alesankorentzat, Arabako bola joko txapelketaren final honen bere laugarren jaurtiketan, oraindik geratzen zaio margena hobetzeko. Hor dago Jorge, bere 5. tiraketari ekiteko prest, eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3. 9 puntu orotara Jorge Alesankorentzat. Eta bere 6. tiraketari ekingo dio orain. Hor dago Jorge, jaurtitzeko prest. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3. 10 puntu Jorge Alesankorentzat, bere 6. tiraketan, 51 puntu lortu ditu orain arte, eta bere azken aurreko tiraketari ekingo dio jarraian. Hor dago Jorge. Tiraketari ekiteko prest. Eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3. 9 puntu orotara Jorge Alesankorentzat bere azken aurreko tiraketan, eta azkena falta zaio orain. 60 puntu ditu momentuz pilatuta, baina kakotz bat gehiago hobetzeko tartea du oraindik. Hor dago Jorge bere azken tiraketari
Arabako bola joko txapelketako bere azken tiraketari ekiteko prest eta badoa. Txikia eta beste lau bota ditu joanean eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. 8 puntu lortu ditu orotara bere azken tiraketan Jorge Alesankok, 78 puntu pilatuta orotara. Eta Juanjo Larrietaren txanda izango da orain. Hor dago, Juanjo Larrieta, probasko tiraketa egiten. Ondo joan zaio probasko tiraketan, ea ze moduz bere lehenbiziko tiraketa puntuagarrian. Esan bezala Juanjo Larrieta ari da orain jokatzen, eta orain bere lehenbiziko tiraketa egingo du. Hor dago Juanjo, eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat. 7 puntu orotara Juanjo Larrietarentzat bere lehenbiziko tiraketan. Esan bezala hemen gabiltza Arabako bola joko txapelketaren finalak emititzen Aiaralda komunikabidetik, Lujandoko bolatokian ari gara zuzenean. Eta Juanjo Larrietaren txanda izaten ari da orain. Tiraketa indartsua egin du. 3 baino ez ditu utzi zutik, 10 puntu lortuta orotara. Bere ostean Javi Gobantesen txanda izango da. Eta purka-purka ari da jendea gerturatzen, Lujandoko bolatokira, bihar ere tiraketak egingo direnez, eta jokalari bakoitzak nahi duenean bota dezakenez, aurrekuspena da gehienek bihar egitea, azken fainean bihar espektazio gehiago gongo delako, bihar banatuko direlako sariak eta batziko direlako saridunak, baina badago giroa hemen orain Lujandoko bolatokian. Eta esan bezala, Juanjo Larrieta ari da une honetan jaurtitzen, bere 3. tiraketa egin berri du, 9 puntu lortuta, 26 puntu ditu pilatuta, baina 5 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Eta hor dago Juanjo, bere 4. tiraketa egiteko prest, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. Ea zen moduz doakion bere 5. tiraketan Juanjo Larrietari. Hor dago, jaurtiketa egiteko prest. Hartu du bola, eta badoa. Txikia eta beste ez du txapa jotza lortu. Hemengo jergan morra deritzona egin du. Hau da, ez da txapa jotzera iritzi bola, eta ondorioz ez du punturik lortu jaurtik eta honetan. Ea urrengo tiraketan sorte hobeagoa daukan Juanjo Larrietak. Hor doa, Juanjo. Oraingoan bai lortu du txapa jotzea. 3 puntu lortu ditu joanean eta beste bat itzuleran. 4 puntu orotara. Juanjo Larrietarentzat bere 6. tiraketan, eta orain azken aurrekoari ekingo dio. Hor dago Juanjo, bola eskutan, bere azken aurreko tiraketari ekiteko prest.
heldu du, eta badoa. Txikia eta bi, bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran, beste 4, barkatu, itzuleran. 10 puntu orotara, Juanjo Larritarentzat bere azken aurreko tiraketan. 50 puntu ditu pilatuta, eta zen moduz doakion bere azken jaurtiketa. Hor dago Juanjo, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta beste 3, 4 itzuleran. Amaiera oparo eman dio Juanjo bere gaurko egitekoari, 62 puntu pilatu ditu orotara, azken tiraketa honetan 12 puntu lortuta, eta lehen esan bezala Javi Gobantesen txanda iritsiko da orain. Gogoratu hemen gabiltzala, Aiaraldea komunikabidetik, zuzeneko emisio berezia egiten Luiandoko bolatokian, Arabako bola joko txapelketaren finaletan. Eta hemen doa Javi, Txikia eta 2 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. Gogoratu, honako hau, probasko tiraketa dela. Eta jarraian ikusiko dugu, zen moduz doakion Javiri gaurko jardunaldian. Hor dago Javi, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. 9 puntu orotara Javi Gobantesen lehenbiziko jaurtiketan, ea bigarrena zen moduz doakion. Hor dago Javi, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta beste 1 itzuleran. 7 puntu orotara Javi Gobantesen bigarren jaurtiketan, 16 puntu ditu pilatuta, eta 6 tiraketa geratzen zaizkio aurretik. Hor dago Javi bola eskutan, eta badoa. 2 bota ditu, Txikia ez du botatzea lortu, eta itzuleran beste 1. 3 puntu Javi Gobantesentzat bere 3. jaurtiketan, ea 4. zen moduz doakion. Gogoratu hemen gabiltzala Arabako bola joko txapelketaren finalak emititzen, Luiandoko bolatokitik zuzenean, Javi Gobantesen txanda da orain. Bere 4. jaurtiketa egin berri du, 9 puntu lortuta. 28 puntu ditu pilatuta. Ea ze moduz doakion bere 5. jaurtiketan. Hor dago Javi, bere 5. jaurtiketari ekiteko presta badoa. 2 bota ditu joanean, ez dut Txikia botatzea lortu, eta beste 1 itzuleran. Hiru puntu orotara Javi Gobantesentzat, bere 5. jaurtiketan, ea 6. zen moduz doakion. Hor dago Javi, altzatu du bola, eta badoa. Oraingoan bai Txikia bota du, baina osta lortu du txapa ikutzea,
baina lortu du eta beste bi bota ditu itzuleran, 9 puntu lortuta orotara. 40 puntu ditu pilatuta Javi Gobantesek eta bi tiraketa geratzen zaizkio aurretik. Orain ekingo dio azken aurrekoari. Badoa Javi. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta beste bi itzuleran, 8 puntu orotara, Javi Gobantesen azken aurreko tiraketan. Eta azkenari helduko dio orain. Hor dago Javi. Eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, beste hirugarren bat ere, eta beste bi itzuleran. 9 puntu lortu ditu Javi Gobantesek, bere azken tiraketan, 57 puntu lortuta orotara. Eta orain iritziko da Benedikto Urquizoren txanda. Hemen gabiltza esan bezala Arabako bolatu joko txapelketaren finalean, Luiandoko bolatokitik zuzenean, eta Benedikto Urquizoren txanda izango da orain. Hor dago Benedikto, bola eskutan, eta badoa, ez du txikia botatzea lortu, baina bota ditu joanean, 5 puntu orotara Benedikto Urquizorentzat. Kasu honetan Benediktok erabaki du zuzenean jaurtik eta puntuagarri egitea, ez egitea nolabait berotzeko edo neurtzeko probasko tiraketarik. Ea bigarren tiraketa ze moduz doakion. Ordoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. Hamar puntu orotara Benedikto Urquizorentzat, bere bigarren tiraketan. Ea hirugarrena ze moduz doakion. Hor dago Benedikto, bola eskutan, eta badoa. Ez du txikia botatzea lortu, 3 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. 4 puntu orotara Benedikto Urquizorentzat, bere 3. jaurtiketan. Hor dago Benedikto. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. Zortzi puntu orotara Benedikto Urquizorentzat bere 4. tiraketan. Hemen Arabako bola joko txapelketaren finalean. Ea 5. jaurtiketa ze moduz doakion. Ordoa Benedikto. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat. 8 puntu orotara Benedikto Urquizorentzat, bere 5. jaurtiketan. Hor dago Benedikto. Eta hor doa bere 6. jaurtiketan. Ez du txikia botatzea lortu, 4 bota ditu joanean. Eta ez du puntu gehiagorik lortu itzuleran. 4 puntu orotara Benedikto Urquizorentzat. 2 jaurtiketa ditu oraindik aurretik, 39 puntu ditu pilatuta. Hor dago bola eskutan bere azken horreko tiraketari ekiteko prest, eta badoa.
Txikia eta beste bi bota ditu joanean. Eta beste bat itzulera. Eta orain Benedikto Urquizoren azken jaurtiketa ikustera goaz. 46 puntu ditu pilatuta une honetan. Ea ber azken sailkapena zenbatekoa den. Ordoa. Ez du Txikia botatzea lortu, 4 bota ditu orotara joanean. Eta ez du puntu gehiago lortu itzuleran. 4 puntu gehiago Benedikto Urquizorentzat, 50 puntu orotara. Eta orain Asier Erranen txanda izango da. Hor dago Asier. Bere probasko tiraketa egiten, honek ez du balioko puntuaziorako. Baina hala ere jaurtiketa indartzu egin du joanean. Eta baita itzuleran ere, 2 utzi ditu zutik bakarrik. Ea jaurtiketa puntuagarrietan marka mantentzea lortzen duen. Esan bezala hemen gabiltza Arabako bola joko txapelketaren finalak zuzenan emititzen, Aiaraldea komunikabidetik, Luiandoko bolatokian, zuzenean. Ordo Asier Erran, Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, aber itzuleran. Lehen tiraketa indartzua egin du Asier Erranek. 12 puntu lortu ditu orotara. Ea marka mantentza lortzen duen, hemendik aurrera. Zaila izango du, ez baita marka makala. Ea bigarren tiraketa ze moduz doakion Asier Errani hemen Luiandoko bolatokian. Arabako bola joko txapelketaren finaletan. Hor dago Asier, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. Zortzi puntu lortu ditu orotara, bigarren jaurtiketa honetan. Asier Erranek, ea 3. jaurtiketa ze moduz doakion. Ordo Asier, Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. Zazpi puntu orotara Asier Erranentzat bere 3. jaurtiketan, ea 4. ze moduz doakion. Hor dago. Eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta beste 4 itzuleran. Tiraketa indartzua, 10 puntu lortuta, Asier Erranek orain egin duena. 37 puntu ditu jada pilatuta, eta 4 jaurtiketa ditu oraindik aurretik Asierrek. Hor dago bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, aber itzuleran beste 3 bota ditu. 10 puntu orotara, berriro ere, Asier Erranentzat. 47 puntu ditu pilatuta, eta 3 jaurtiketa geratzen zaizkio aurretik. Hor dago Asier, eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran, 3 baino ez ditu utzi zutik. Asier Erranek, beste 10 puntu lortuta. 10 puntuko 3 marka jarrai lortu ditu. Asier Erranek, eta orain berazken aurreko jaurtiketa ikustera goaz. Prest du bolatokia, bola eskutan, eta badoa Asier. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. 9 puntu orotara Asier Erranentzat. Eta orain bere azken jaurtiketa ikustera goaz.
Hor dago Asier. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta bueltan sorterik ez. Beno, bai, beste bat botatzea lortu du. 8 puntu orotara Asier Erranentzat bere azken jaurtiketan orotara 74 puntu pilatu ditu. Eta Zurine Ruizen gaurko finaleko bigarren emakumearen txanda izango da orain. Hor dago Zurine, bere probasko jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa. Txikia eta beste bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. Gogoratu hau probasko jaurtiketa dela, ez du puntuaziorako balio. Baina hemendik aurrerakoak bai, ea zen moduz doakion Zurineri. Gogoratu hemen gabiltzala Arabako bola joko txapelketaren finalak emititzen Luiandoko bolatokitik zuzenean. Ordoa Zurine Ruiz. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, 7 puntu eta beste 2 puntu bueltan. 9 puntu orotara. Zurine Ruizen lehenbiziko jaurtiketan. Beste 7 ditu aurretik. Hor dago Zurine, bere bigarren jaurtiketari ekiteko prest. Bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. 9 puntu orotara berriro ere Zurine Ruizentzat bere bigarren jaurtiketan. Ea 3. ze moduz doakion. Hor dago Zurine bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu. Eta beste 3 itzuleran. Aipatzekoa da Zurine Ruiz une honetan 5. doala sailkapenean, ikusi beharko da oraingo jaurtiketek lehenengo 3 postuen artean edo inkluso hobeto geratzea ahalbidetzen dioten. Horretarako noski ikusi beharko da beste jokalariek ere zenolako markak egite dituzten gaurko eta biharko egunetan zehar. Baina momentuz indartzu da Zurine. 6 puntu lortu ditu laugarren jaurtiketa honetan, aurreko 3etan 9. Ea 5. jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago Zurine bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. 7 puntu pilatuta orotara. Eta beste 3 puntu lortu ditu itzuleran. Hor dago Zurine, bere hurrengo jaurtiketari, 6. jaurtiketari ekiteko prest, eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu, baina tamalez ez du txapaikutzea lortu. Morra egin du, bolatokiko izkeran esaten den bezala. Ea hurrengo tiraketan sorte gehiago daukan. Hor dago Zurine. Eta badoa. Oraingoan bai lortu du txapaikutzea. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. 9 puntu lortu ditu Zurinek bere azken horreko jaurtiketan. Ea azkeneko tiraketa ze moduz doakion. Hor dago Zurine. Eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, beste 1 ere.
eta beste bi itzuleran. Beste bederatzi puntu orotara Zurine Ruizentzat, 61 puntu pilatu ditu guztira. Eta orain Unai Torrealdairen txanda iritsi da. Hor da Unai, berez probasko jaurtiketari ekiteko prest, eta badoa. Txikia eta beste lau bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. Orain ekingo dio Unai Torrealdaik bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarriari. Ea ze moduz doakion. Hor dago Unai, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Bederatzi puntu lortu ditu orotara Unai Torrealdaik bere lehenengo jaurtiketa honetan. Ea ze moduz doazkion urrengoak. Hor dago Unai bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat. Eta beste 2 itzuleran. Beste bederatzi puntu Unai Torrealdairentzat. Ea marka mantendu edo inkluso hobetzea lortzen duen. Hor dago Unai bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste bat bota du lehenengo, joanean. Eta beste bat itzuleran. 6 puntu orotara Unai Torrealdairentzat, bere 3. jaurteketan, ea ze moduz doakion 4. Hor dago Unai bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste bat bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat 2 bota ditu. Gogoratu hemen gabiltzala, Arabako bola joko txapelketako finalak zuzenan emititzen, Luiandoko bolatokitik zuzenean. Gaur arratsaldeko 6-etatik 8 bitartean izango dira tiraketak, eta bihar igandea goizeko 11-etatik 12:30 arte. Unai Torrealdairen jaurtiketak ikusten ari gara une honetan. Bere 5. jaurtiketa egin berri du 7 puntu lortuta. 38 puntu ditu pilatuta orotara Unaik, baina beste 3 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik bere marka hobetzeko. Hor ditu prest eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta itzuleran ez du gehiago lortzerik izan. Hor dago Unai, bolatokia prest du, eta badoa, txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta itzuleran ez du lortu gehiago botatzea. Zortzi puntu orotara Unai Torrealdairentzat, bere azken aurreko jaurtiketan, ea azkena ze moduz doakion. Hor dago Unai, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran ez du sorte berdina izan. 7 puntu orotara Unai Torrealdairentzat bere azken jaurtiketan, 59 puntu eskuratu ditu orotara gaurko jardunaldian, eta Iñakitzu Alabaren txanda izango da orain. Ea ze moduz doakion Iñakitzuri. Hor dago pres, bere probasko jaurtiketarako, eta badoa. Lehen jaurtiketa indartsua egin du Iñakitzu Alabak, 3 baino ez ditu utzi zutik, bere probasko jaurtiketan. Orain ekingo dio
puntuagarriak diren jaurtiketak egiteari. Hor dago Iñakitzu, bola eskutan, bere lehenengo jaurtiketa puntuagarriari ekiteko prest. Eta badoa, ez du txikia botatzea lortu, bi bota ditu joanean, eta beste bi itzuleran. Beste bat ere lortu du azken unean, 5 puntu lortuta orotara Iñakitzu Alabak, hemen Arabako bola joko txapelketaren finaletan. Hor dago bere bigarren jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa Iñakitzu. Oraingoan bai lortu du txikia botatzea eta beste lau ere. Eta beste bat itzuleran. 9 puntu orotara Iñakitzu Alabarentzat bere bigarren jaurtiketan. Hor dago Iñakitzu, bere bigarren hirugarren jaurtiketari ekiteko prest. Oraingoan ez du txikia botatzea lortu, bi bota ditu joanean. Eta beste hiru bai itzuleran. Bost puntu orotara Iñakitzu Alabarentzat. Bere hirugarren jaurtiketan, ea laugarrena ze moduz doakion. Badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3. Hobetzen doa Iñakitzu, 10 puntu lortu ditu oraingoan, bere laugarren jaurtiketan, eta beste 4 ditu aurretik. Hor dago Iñakitzu bola eskutan. Eta badoa. Ez du txikia botatzea lortu, 3 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 2. Bost puntu Iñakitzu Alabarentzat bere 5. jaurtiketan. Eta 6. ekingo dio jarraian. Hor dago Iñakitzu bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Zortzi puntu orotara Iñakitzu Alabarentzat, bere 6. jaurtiketan, eta azken aurrekoari ekingo dio orain. Momentuz 42 puntu ditu pilatuta, baina beste 2 aukera ditu marka hobetzeko. Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran 2 utzi ditu zutik, 11 puntu lortuta orotara Iñakitzu Alabak bere azken aurreko tiraketan, eta azkenari ekingo dio jarraian. Gogoratu hemen gabiltzala, zuzenean Arabako bola joko txapelketa emititzen, Luiandoko bolatokitik zuzenean. Une honetan Iñakitzu Alabak bere azken jaurtiketa egin du, 71 puntu pilatu ditu orotara, eta Unaz Beasko etxearen txanda izango da orain. Arratsaldeko 6etan hasi dira jaurtiketak, eta arratsaldeko 8 arte luzatuko dira gaurko egunean, eta bihar igandea goizeko 11etan hasi eta eguerdiko 12:30 arte luzatuko dira. Une honetan Unaz Beasko etxea dago bola jaurtitzen, bere probasko jaurtiketa egin du,
eta orain ekingo dio tiraketa nolabait ofizialei, puntuatzen dutenei. Ordo Aunaz, tiraketa indartsua egin du. Bi baino ez ditu utzi zutik bere lehenengo tiraketan. Unaz Beasko etxeak, 11 puntu lortuta orotara. Hor dagunaz bere bigarren tiraketari ekiteko prest. Eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 3-4 bota ditu. 3 baino ez dira geratu zutik. 10 puntu lortu ditu orotara Unazek. Bere gaurko jardunaldiko bigarren jaurtiketan. Eta beste 6 ditu aurretik marka hobetzeko. Ordo Aunaz, badoa. Txikia eta beste bat bota ditu joanean. Eta beste bi itzuleran. 7 puntu orotara. Unaz Beasko etxearentzat. Ea laugarren jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago prest. Eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat. 7 puntu orotara berriro ere Unaz Beasko etxearentzat, ea bosgarren jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago Unaz, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste bi itzuleran 4 utzi ditu zutik. Bederatzi puntu lortuta orotara. Ea urrengo tiraketa ze moduz doakion Unazi. Hor dago bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, beste bat ere. Eta beste bat itzuleran. Bederatzi puntu gehiago Unaz Beasko etxearentzat. Eta bere azken aurreko tiraketa ikusiko dugu orain. Momentuz 53 puntu ditu pilatuta. Hor da Unaz. Txikia eta beste bi bota ditu joanean. Eta beste bi itzuleran. Zortzi puntu Unaz Beasko etxearentzat bere azken aurreko tiraketan, 61 puntu ditu pilatuta, eta azken jaurtiketari ekingo dio orain. Hor dago Unaz, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste bi. Bederatzi puntu Unaz Beasko etxearentzat bere azken tiraketan, 70 puntu pilatu ditu guztira, eta Raquel Gonzálezen txanda izango da orain. Gogoratu hemen gabiltzala, zuzenean emititzen, Arabako bola joko txapelketaren finalean, Luiandoko bolatokitik zuzenean. Gaur eta bihar arituko gara Aiaraldea komunikabideko kideak. Hemen zuzeneko emisioa egiten, gaur arratsaldeko 6etan hasi gara eta arratsaldeko 8 arte egongo gara, eta bihar goizeko 11etan hasiko dira jaurtiketak, eta eguerdiko 12 arte irango dute. Une honetan Raquel Gonzálezen txanda da, probasko jaurtiketa egin berri du,
eta bere lehenengo tiraketa puntuagarria ikusteragoaz. Ordoa Raquel, badoa, 3 puntu lortu ditu joanean, eta itzuleran beste 3. 6 puntu orotara Raquel González etzat, bere lehenbiziko jaurtiketan. Hor dago Raquel, bere bigarren jaurtiketari ekiteko pres, bolatokia pres du, bola eskutan, eta badoa. 3 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. 4 puntu orotara, Raquel González entzat, bere bigarren jaurtiketan. Beste 6 ditu aurretik, marka hobetzen jarraitzeko. Hor dago Raquel, eta badoa. 3 puntu lortu ditu joanean, ez du txikia botatzea lortu, eta beste 2 itzulera. 5 puntu orotara, Raquel González entzat. 15 puntu ditu pilatuta momentuz gaurko arratzaldean, baina beste 5 tiraketa ditu oraindik aurretik, marka hobetzeko. Hor dago Raquel, eta badoa. Lortu du txikia botatzea oraingoan. 6 puntu orotara Raquel González entzat. Hogeita 1 puntu ditu pilatuta, ea 5. jaurtiketa ze moduz doakion. Lehen esan dut txikia bota duela, baina ez duen ez bola zuzenean bota, ez du puntuatu. Oraingoan bai lortu du txikia botatzea, eta beste 4 ere, eta 5. bat itzuleran. 9 puntu Raquel González entzat, bere 5. tiraketan, badoa purka marka hobetzen, ea 6. jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago Raquel, bola eskutan, bolatokia prest dauka, eta badoa. Oraingoan ez du txikia botatzea lortu, 4 bota ditu joanean, eta beste 2, okerez banago, itzuleran. 7 puntu orotara, beste 3 izan dira barkatu itzuleran. 37 puntu ditu pilatuta, eta bere azken aurreko jaurtiketa egitera doa orain Raquel González. Hor dago Raquel, bola eskutan, eta badoa. Oraingoan bai txikia eta beste 5 bota ditu, eta beste bat itzuleran. 10 puntu orotara Raquel González entzat, bada bere orain arteko tiraketa indartzuena, azken aurrekoa, ea azkenekoan marka berdindu edo inkluso hobetzea lortzen duen. 57 puntu ditu momentuz pilatuta, eta bere azken jaurtiketa egitera doa Raquel, ordoa. Oraingoan ere txikia botatzea lortu du, eta beste 3 puntu joanean, itzuleran ez du sorte berdina izan, 7 puntu pilatu ditu orotara Raquel Gonzálezek bere azken tiraketan, 54 puntu guztira gaurko arratzaldean. Eta orain Raquel entzanda amaituta, Carlos Llanoren unea heldu da. Hor dago Carlos, dagoeneko. Bere probasko tiraketari ekiteko prest. Bola hartu du eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu. Eta beste 3 itzuleran. Esan bezala hau Carlosen probasko jaurtiketa izan da. Orain ekingo dio sailkapenerako puntuagarriak diren jaurtiketak egiteari. 8 tiraketa ditu aurretik Carlosek, gainontzeko kide guztiek bezala. Hor dago, bolatokia prest dauka, bola eskutan,
Eta badoa. Txikia eta beste 3-4 bota ditu joanean. Eta beste bitzuleran 3 utzi ditu zutik soilik. Carlosek bere lehenbiziko tiraketan. 10 puntu lortuta orotara. Esan bezala hemen gabiltza Arabako bola joko txapelketaren finalak zuzenan emititzen, gaur arratsaldeko 6-etatik 8-etara egongo gara Lujandoko bolatokian zuzenan emititzen, Aiaraldea komunikabidetik, eta bihar goizeko 11-etatik 12 arte. Eta orain Carlos Llanoren jokaldiak ikusten ari gara, une honetan jaurtik eta indartzua egin du, 2 baino ez ditu utzi zutik, 11 puntu lortuta orotara. Ea 3. jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago Carlos, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran 2 baino ez ditu utzi zutik Carlosek. Beste 11 puntu lortuta orotara. 32 puntu ditu pilatuta gaurko arratsaldean, baina bueno, beste 5 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Prest du bolatokia Carlosek. Bere 4. jaurtiketari ekiteko, bola eskutan dauka. Eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste bat. Osta ez du puntu gehiago lortzerik izan. 7 puntu orotara Carlos Llanorentzat bere 4. jaurtiketa. Ea ze moduz doakion 5. Hor dago Carlos, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta 3 bota ditu joanean. Eta itzuleran gehiagorik ez. Beste 7 puntu Carlos Llanorentzat. 46 puntu ditu pilatuta dagoeneko. Eta beste 3 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik. Ordoa Carlos. Txikia eta 3 bota ditu bere 6. tiraketan eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara Carlos Llanorentzat bere 6. jaurtiketan. Eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Hemen gabiltza Lujandoko bolatokian, arratsaldeko 7:00 Arabako bola joko txapelketaren finalaren nondik norakoak zuzenean emititzen. Hor dago Carlos Llano, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 3 bota ditu. Beste 10 puntu Carlos Llanorentzat bere azken aurreko jaurtiketan. Ea marka berdindu edo betza lortzen duen azkenengoan. Hor dago Carlos, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. 9 puntu gehiago Carlos Llanorentzat. 75 puntu lortu ditu orotara gaurko arratsaldean. Eta orain Alfonso Bautistaren txanda iritsiko da. Apurka giroa berotzen doa hemen Lujandoko bolatokian. Hasieran jende gutxi zegoen.
baina apurka-apurka hasi da jendea pilatzen eta baita giroa berotzen. Une honetan proba asko jaurtik eta ikusi berri dugu. Eta orain ikusiko dugu Alfonso Bautistaren lehenbiziko jaurtiketa puntuagarria. Ordoa Alfonso. Bederatzi puntu lortu ditu Alfonso Bautistak bere lehenbiziko jaurtiketan. Ea bigarrena ze moduz doakion. Ordoa, txikia eta 3 bota ditu joanean eta itzuleran beste bat. Zortzi puntu gehiago Alfonsorentzat bere bigarren jaurtiketan. Ea hirugarrena ze moduz doakion. Ordo Alfonso, txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste 2, hori da, beste 2 itzuleran. 8 puntu gehiago Alfonso Bautistarentzat, bere hirugarren jaurtiketan. Ea laugarrena ze moduz doakion. Eta Ordo Alfonso, txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. 9 puntu orotara Alfonso Bautistarentzat bere laugarren jaurtiketan. Ea bosgarrena ze moduz doakion. Ordoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean Alfonsok, eta beste 2 itzuleran. Beste 9 puntu Alfonso Bautistarentzat bere bosgarren jaurtiketan. Ea ze moduz doakion 6garrena zenbat puntu gehiago lortzen dituen. Eta bado Alfonso, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. Beste 2 gehiago lortu ditu azken unean, Alfonsok, 7 puntu lortuta orotara. Eta orain azken aurreko jaurtiketa egingo du Alfonsok, hemen Lujandoko bolatokian Arabako bolajoko txapelketaren finaletan. Hor dago Alfonso. Badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean eta beste bat itzuleran. 7 puntu gehiago Alfonso Bautistarentzat, 57 puntu ditu pilatuta dagoeneko eta azken jaurtiketa falta zaio. Ordoa Alfonso, bere azken jaurtiketan, txikia eta beste 4 parkatu bota ditu, eta beste 2 itzuleran. 10 puntu orotara Alfonso Bautistarentzat bere azken jaurtiketan, 67 puntu pilatu ditu guztira, eta une honetan Estrella Alonsoren txanda iritsiko da. Estrella badago emakumezkoen kategorian une honetan bigarren postuan, sailkapen orokorrean, 549 punturekin. Ea marka hobetza lortzen duen.
beraren eta Bea Isasiren artean egongo da leia final honetan. Ordoa, Estrella Alonso, bere probasko jaurtiketan, txiki eta beste 3 bota ditu eta beste 2 itzuleran. Eta orain, bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarria egingo du Estrellak. Hor dago Estrella bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 5 bota ditu joanean. Eta beste 1 itzuleran. Indartsu hasi du Estrellak bere jaurtiketa, 10 puntu lortuta orotara. Ea hurrengo jaurtiketak ze moduz doazkion. Hor dago Estrella. Eta jaurti du. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 3. 2 baino ez ditu utzi zutik. 11 puntu lortuta orotara. Ea hirugarren jaurtiketa ze moduz doakion Estrellari. Prest du bolatokia, bola eskutan. Eta hor doa Estrella. 3 puntu lortu ditu joanean, ez du txikia botatzea lortu. Eta beste 1 itzuleran. 4 puntu orotara Estrella Alonsorentzat bere 4. jaurtiketan. Ea 4. jaurtiketa honetan aurreko markak remontatzea lortzen duen. 25 puntu ditu momentuz pilatuta. Hor dago bola eskutan. Bere 4. jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa Estrella. 2 puntu lortu ditu, ez du txikia botatza lortu oraingoan ere. Eta itzuleran ere ez du puntu gehiago lortzerik izan. 2 puntu Estrella Alonsorentzat. Ea sailkapenari buelta ematea lortzen dion 5. jaurtiketa honetan. Hor dago Estrella bola eskutan. Eta badoa. Txikia botatzea bai lortu du, baina morra egin du, ez du txapa ikutzea lortu. Eta ondorioz ez du punturik lortu jaurtiketa honetan, tamalez. Ea hurrengoan sorte gehiago daukan Estrellak. Hor dago Estrella bere 6. jaurtiketari ekiteko prest du bolatokia, bola eskutan dauka, eta badoa. Oraingoan bai lortu du txapa jotzea, txikia eta 4 bota ditu joanean, eta beste 1 itzuleran. 9 puntu lortu ditu Estrellak, lortu du hasierako puntuaketak berdintzea edo hietara gerturatzea. Ea azken aurreko jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago Estrella, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta bueltan ez du ordea puntu gehiago lortzerik izan.
8 puntu lortu ditu orotara Estrella Alonsok bere azken aurreko jaurtiketan. 54 puntu ditu pilatuta dagoeneko eta azken jaurtiketa egitera doa une honetan. Bola eskutan dauka. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. 9 puntu lortu ditu Estrella Alonsok berazken jaurtiketa honetan, 53 puntu lortuta orotara arratzalde honetak. Eta orain Javi Martinen txanda. Hor dago Javi, bere probasko tiraketarako prestatzen, bola eskutan dauka. Eta badoa. Probasko lehen jaurtiketa indartsua egin du Javi Martinek, kontuan hartu honek ez duela puntuaziorako balio, orain ekingo dio lehen jaurtiketa puntuagarria egiteari. Gogoratu, hemen gabiltzala, zuzenean, Luiandoko bolatoketik, Arabako bola joko txapelketaren finaletan. Hor dago Javi Martin, bola eskutan, eta badoa, bere lehenengo jaurtiketa puntuagarrian, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. Bederatzi puntu lortu ditu orotara Javi Martinek, bere lehenengo jaurtiketan, ea bigarrena ze moduz doakion. Hor dago Javi bola eskutan, eta badoa, lortu du txikia botatzea, txikia eta beste 3 gainera. Zazpi puntu lortu ditu orotara, bola ez da jeitzi, bidean geratu da, eta ondorioz ez du puntu gehiago lortzerik izan, Javi Martinek bere bigarren tiraketa honetan 7 puntu orotara, 16 puntu ditu pilatuta, baina 6 aukera gehiago eratzen zaizkio oraindik bere marka hobetzeko. Hor dago Javi, bola eskutan, eta badoa, ez du txikia botatzea lortu, baina, 5 bota ditu joanean, eta itzuleran ordea, itzuleran bat gehiago lortu du. 6 puntu orotara, Javi Martinentzat bere 3. tiraketan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Ordoa Javi, tiraketa indartzu egin du orain, txikia eta 3 bota ditu joanean, itzuleran aldiz ez du horren besteko sorta izan, 7 puntu orotara Javirentzat. Ordoa Javi, bere 4. tiraketan, beste 7 puntu lortu ditu orotara. Hor dago Javi, bolatokia prest dauka, bola eskutan, eta badoa. Badoa bere 6. tiraketa honetan, txikia botatzea lortu du, eta baita beste 4 ere joanean, eta beste 1 itzuleran. Bederatzi puntu orotara Javi Martinentzat bere 6. jaurtiketan. Ea azken aurrekoa ze moduz doakion.
Prest du bolatokia Javik, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. 7 puntu orotara. Javi Martinentzat bere azken aurreko jaurtiketan. 52 puntu ditu pilatuta orotara Javik. Eta azken jaurtiketa, azken aukera geratzen zaio oraindik marka hobetzeko. Hor dago bola eskutan. Eta badoa bere azken tiraketan. Txikia eta beste lau bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Eta Javiren txanda amaituta. Marian Zuluetaren txanda izango da orain. Hor dago Marian, bere proba asko jaurtiketari ekingo dio jarraian. Gogoratu hemen gabiltzala Arabako bola joko txapelketako finalak emititzen zuzenean, Luiandoko bolatokitik. Gaur arratsaldeko 6etan hasi dira tiraketak eta orain 8 kartel usatuko dira. Eta bihar goizeko 11etatik 12 arte izango dira tiraketak. Denaren ikusteke dago, ze segurazki bihar jende gehienak bihar jaurtiko du, eta ondorioz biharko agian zertzo gehiago luzatu daiteke. Eta une honetan Marian Zuluetaren jaurtiketak ikusten ari gara, probasko jaurtiketa egin berri du, eta orain egingo du bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarria. Ordoa Marian, bi bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. 3 puntu orotara Marian Zuluetarentzat bere lehenbiziko jaurtiketa honetan. Ea hurrengoan marka hobetza lortzen duen. Hor dago Marian, bola eskutan. Eta badoa. 2 puntu lortu ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Beste 3 puntu Marian Zuluetarentzat. Prest du bolatokia Marianek, bere 3. jaurtiketari ekiteko. Hor dago Marian, bola eskutan. Eta badoa. 3 puntu lortu ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. 5 puntu orotara Marian Zuluetarentzat. Hemen Arabako bola joko txapelketako finaletan, zuzenean Luiandoko bolatokitik. 4. jaurtiketa egitera do orain Marian. Prest du bolatokia, bola eskutan, eta badoa. Bakarra botatzea lortu du joanean, eta beste 2 itzuleran. 3 puntu orotara Marian Zuluetarentzat. Ordoa Marian, bere 5. jaurtiketan,
Bi bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3. 5 puntu orotara Marianentzat. 5. jaurtiketa honetan, ea 6. ase moduz doakion. Hor dago Marian, bola eskutan, eta badoa. Bi bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. Beste 5 puntu Marian Zulutarentzat, bere 6. jaurtiketan, eta orain azken aurrekoari ekingo dio. Hor dago Marian bola eskutan, prest du bolatokia, eta badoa. Bat botatza lortu du joanean, eta beste bat itzuleran 2 puntu Marian Zulutarentzat bere azken aurreko jaurtiketan. Ea azkenekoa ze moduz doakion. Hor dago Marian, eta badoa. Oraingoan bai lortu du txikia botatzea, eta amaiera ona eman dio Marianek bere gaurko parte hartzeari. 10 puntu lortu ditu berazken jaurtiketan, 36 puntu pilatuta orotara. Eta orain Kepa Kaniberen txanda. Hor dago Kepa, bere probasko jaurtiketa egiteko prest. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Kontuan hartu hau probasko jaurtiketa dela, orain ekingo dio Kepak bere lehenengo jaurtiketa puntua garriari. 8 aldiz jaurtitzeko aukera izango du, gainontzeko jokalariek bezala. Eta puntu guztien baturarekin osatuko du bere final honetako marka. Ordoa Kepa, txikia eta beste 4 bota ditu joanean, beste 5. bat batu zaio, 6. bat eta 7. bat ere. Ondo hasi du Kepak bere arratzalde honetako jokaldia. 11 puntu bere lehenengo jaurtiketan. Eta badoa berriro Kepa. 2 bota ditu joanean, ez du txikia botatza lortu oraingoan, eta beste 3 itzuleran. 5 puntu orotara, Kepa Kaniberentzat. Bere 2. jaurtiketa honetan. Hemen Arabako bola joko txapelketaren finaletan gabiltza, Luiandoko bolatokitik zuzenean. Eta ordoa Kepa Kanibe, txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste 4 itzuleran, 11 puntu orotara Kepa Kaniberentzat. Bere 3. jaurtiketan. Eta 4. jaurtiketari ekingo dio orain Kepak. Hor dauka bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat. 7 puntu orotara Kepa Kaniberentzat, bere 4. jaurtiketan. Eta prest dago Kepa. Altzatu du bola. Eta badoa. Txiki eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. 8 puntu orotara Kepa Kaniberentzat. Ea 6. jaurtiketa ze moduz doakion.
Ordoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, itzuleran aldiz ez du puntu gehiago lortzerik izan. Kepa Kanibek 7 puntu lortu ditu guztira, bere 6. jaurtiketan, eta orain azken aurrekoari ekingo dio. Ordoa, txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. 7 puntu gehiago Kepa Kaniberentzat. Bere azken aurreko tiraketa izan da honakoa, eta orain azkenari helduko dio. Hor dago Kepa. Eta badoa, txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. 2 baino ez dira geratu zutik, 11 puntu lortu ditu Kepa Kanibek bere azken jaurtiketan, 77 puntu lortuta orotara arratsalde honetan. Eta orain, Keparen txanda igarota, Bego Perezen unea heldu da. Hor dago Bego bola hautatu du. Eta bere probasko jaurtiketari ekingo dio jarraian. Hor doa Bego. Lau puntu lortu ditu joanean eta beste 2 itzuleran. Dena den kontuan hartu behar dugu jaurtiketa hau ez dela puntuagarria, orain ekingo dio bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarriari. Ordoa, 3 bola bota ditu, eta beste 2 itzuleran. Hor dago Bego, bere 2. jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa 2 bota ditu, 3 bota ditu joanean, txikia ez du botatzea lortu, eta beste 3 itzuleran, 6 puntu orotara, Bego Perezentzat, 11 puntu ditu pilatuta, lehenengo 2 jaurtiketa hauetan, baina 6 falta zaizkio oraindik aurretik. Prest du bolatokia Begok, bola eskutan. Eta badoa, txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. 8 puntu orotara, Bego Perezentzat. Hor dago Bego, bere 4. jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa, txikia eta beste 1 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3 gehiago. 8 puntu gehiago Bego Perezentzat, ea 5. jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago Bego bola eskutan, bere 5. jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa, txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan, 6 puntu lortu ditu orotara Begok,
bere 5. jaurtiketa honetan. Ea 6. ze moduz doakio. Momentuz, 33 puntu ditu. Kontuan hartu gaur lortutako puntuei, gaur eta bihar lortutako puntuei, txapelketako aurreko jardunaldi guztietan lortutakoak batu behar zaizkiola, eta modu horretan ebatziko dela nortzuk izango diren aurtengo txapelketako txapeldunak. Une honetan esan bezala Bego Perez dago jokatzen, 6. jaurtiketa egin berri du, 8 puntu lortuta orotara, eta azken horriko jaurtiketa egitera doa orain. Ordoa Bego, txikia eta beste 2 bota ditu, beste 3 parkatu bota ditu, joanean eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara Bego Perezentzat bere azken horreko jaurtiketan, ea azkena ze moduz doakion. Hor dago Bego, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Modu horretan, 8 puntu lortu ditu Bego Perezek bere azken jaurtiketan. 59 puntu lortuta orotara. Une honetan desenpate bat ikusten ari gara. Ordoa. Txikia eta beste 4 botatzea lortu du, beste bat ere, eta beste 2 itzuleran. Ordoa, txikia eta beste 4 bota ditu, 7 puntu lortuta orotara, eta itzuleran ez du horren beste lortu. Esan bezala, desenpate bat ikusten gabiltza orain, 36 puntu lortu ditu lehenengo jokalariak, une honetan batailan agertzen ez denez ez dakigu zehazki ze jokalari den, ni ez dut izena gogoratzen, baina laster jakinaraziko dugu. Eta orain desenpatearen 2. aldea ikustera goaz. Amaitzear dago gaurko jardunaldia hemen, Arabako bola joko txapelketako lehenengo jardunaldia. Finaleko lehenengo jardunaldia. Bihar emango saio jarraipena. Goizeko 11:00 aurrera. Orain jende gutxi dagoen arren, jende nahikotxo gehiago egon da arratzaldean zehar, baina orain azken tiraketak, desenpaterako azken tiraketak egiten dabiltza. Eta modu honetan agurtuko da gaurko jardunaldia. Txikia eta beste 2 bota ditu, eta beste 3 itzuleran.
9 puntu lortuta orotara. Eta ordoa bi baino ez dira geratu zutik. Ordoa txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta beste 2 itzuleran. Hogeita 12 puntu lortuta orotara. Modu horretan ebatzi da desenpatea. Eta modu horretan eman zaio amaiera gaurko jardunaldiari. Arratsaldeko 6-etatik aurrera egon gara hemen, Lujandoko bolatokian zuzenan emititzen, Arabako bola joko txapelketako finala. Eta bihar hemen jarraituko dugu, goizeko 11-etatik eguerdiko 12 arte. Gaur nahiko jokalarik bota dute, dena den aurreikuspena da, jokalari gehienak bihar jaurtitzea eta ondorioz txapelketaren ebazpena, behin betiko ebazpena nolako izango den, jakiteko bihar arte itxaron beharko dugu. Beraz, besterik gabe, honen beste sagurtu egingo gara. Eskerrik asko zuzeneko emisio hau jarraitu duzuen guztiei eta gogoratu bihar ere hemen egongo garela Aiaralda komunikabidearen atarian, aiaralda.eusen eta baita Aiaralda komunikabidearen sare sozialetan. Arabako bola txapelketa, bola joko txapelketa, nola ebazten den, zuzenean ikusten. Beraz, besterik gabe, eskerrik asko eta bihar goizer arte.